Aste gutxi falta dira AEKak bere ikasturteari hasiera emateko. Pandemiak agindutako neurriak alde batera utzita normaltasunez abiatuko ditu klaseak Ipar Euskal Herrian gaindi dauden 21 gau eskolatan. Egunon ikusentzuleo, gaurko saioan AEKaren ikasturte berria azaritzeaz gain, ikusi saran ospatuko den azokaren berri emango digu Aitor Zabaleta lankideak. Eta horretaz gain, iparralderen honena saioaren 30 urteak ospatzeko bihar eskainiko dugun saio bereziaren irudiak aurreratuko dizkizuegu. Ongi etorri! Jakes Esnal eta Jon Kepa Paroten baldintzapeko askatasunak onartu ditu ostegun honetan Pariseko dei auzitegiak. Hori dela eta bi lapurtarrak aske geldituko dira baldintzapean. Biak preso egon beharko dira etxean zaintza elektronikoarekin. Horrez gain neurri batzuk errespetatu beharko dituzte. Gogoratu behar da 71 urte dituzten Jakes Esnal eta Jon Kepa Parotek 32 urteko kartzela zigorra bete dutela. 1980 eta 1987 atxilotuak izan ondotik biziarteko kartzela zigorrera kondenatu zituzten. Jon Kepa Parotek 2005-etik baldintzapean aske gelditzeko aukera zuen eta Esnalek 2008-tik. Hala ere gaur arte egindako eskaera guztiak ukatu ditu Frantziako justiziak. Azken urteetan mobilizazio jendetsuak egin dira bi lapurtarren askatasuna aldarrikatzeko. Hemeretzigarren munduko euskal pilota txapelketa Biarritzen jokatuko da aurten, helduden urriaren 23-tik 29-ra bitartean. 4 urtez behin jokatzen den txapelketan, 16 selekzio eta 200 pilotari arituko dira lehian 16 modalitatetan, eta Biarritzez gain, Baionan, Bidarten eta Azpernen ere jokatuko dira partidak. Frontball modalitateari dagokionez trataera berezia izango du eta 28 selekzio lehiatuko dira orotara. Izen ematen epea irekita urriaren 3an hasiera emango dio AEKak ikasturte berriari. Ikasturte berri honetarako irakasleak lehen planoan ezarri nahi dituzte euskara ikasteko bidelagun honenak baitira. Pandemiak agindutako baldintzak gibelean utzita hasiko du ikasturtea AEKak. Ikasturtarentzat berrikuntza baino pixka bat normalitate batera itzultzearena. Azken urteetan ezin izan dugu animazio gehiegirik eta antolatu ikasleentzat, beraien mintza praktikarako, eta orduan hori ez, aukera emateko jendeari animazioak antolatu, berriz ere elkar bizitzan eta euskara praktikatzeko aukerak hori behar sortzea izango da gure erronka handiena. Iparraldeko 21 gau eskolatan eskainitako klaseez gain. Baditugu beste formula batzuk ere, 6 hilabeteko intentsiboak egiten ditugu euskara azkar ikasi nahi dutenentzat. Horiek astelehenetik ostiralerako kurtsoak izaten dira, biziki arrakastatsuak izaten ari dira, eta jendeak horre aurrerapen handiak egiten ditu. Eta gero badugu ere lanean ari direnentzat, eta berbada lanetik ateratzeko aukera ez dutenak, baina lanean euskaraz egin nahi dutenak, edo zerbitzua beraien lanean euskaraz eman nahi dutenentzako euskara ikasteko aukera, eta hori beraien lan denboran ikasteko aukera ematen dugun beste formula bat ere badugu. Ikaslek euskara ikasteko dituzten motivazioak ezberdinak direla dio arduradunak. Bai, denetik dugu, badugu jendea denbora hartu nahi duena euskara ikasteko eta epe laburrean ikasi nahi dutena, beharra hola sentitzen dutelako lanerako adibidez. Badugu jendea aurrak ikastolan edo eskola elebidunetan sartzen dituztenak eta horregatik euskara ikasi nahi dutenak. Badugu jendea familia euskalduna izan dutenak eta euskara ikasteko aukerarik ez dutenak, eta hori ere arrazoi bat izaten da. Beraz, pixka bat denetik dugu, eta gero badugu kanpotik etortzen den jendea eta euskara ikasi nahi duena. Beraz, aski nahasia da, eta gero lanean ere, gero aipatu dugun bezala, gero eta gehiago jendeak sentitzen du euskaraz egin behar dela, edo zerbitzu hori ere eman behar dela, eta behar hori sentitzen dute. Julik adibidez euskara ikasi nahi du matematika irakaslea delako, eta orain arte frantsesez egiten zuena euskaraz egin nahi duelako. Horretarako badira 2 urte euskara ikasten ari dela. Normalki matematikak frantsesez irakaslea naiz, baina interesgarria da nirentzat kultura hau ikustera eta euskaraz irakasti. Euskara ikasteak ekarri diona gora aipatu du ikasleak.
Mundu berri bat atsematen dut eta irratia eta telebista eta ekintzak ere lagundu dute. Euskara ikasteko prozesuaren zailtasunak zeintzuk diren azaldu du Julik. Zailena da hiztegia guztia, irakastea eta ikastea eta deklinabidea eta euskaraz pentsatu behar duzu, beraz pixka bat zaila da. Baina oso interesgarria da ere, kultura eta ekintzak eta abar. Oztopoak eta zailtasunak alde batera utzita. Biziki pozik naiz eta xantza da. Xantza da formazio hori egitea eta urte guztiz. Iazko ikasturtean 1.600 ikasle inguru izan zituen AEKak zerbitzu guztietan. Aurten ere horrelako arrakasta lortzea espero du. Ikusi Euskara Hutseko Haurreta Gazte Literatura Azokaren 2. edizioa iraganen da Saran, heldu den urriaren 7 eta 8. Larunbatean familien eguna izango da eta ostiralean ikasleen eta ikastetxeena, eta iaz ez bezala, aurten Euskal Herri osoko eskolak bertaratuko dira berritasun asko izango dituen 2. urte honetan. Aurtengo berritasun azkarrak dira eskola egunak sekulako arrakasta duela, eta 1.200 haur baino gehiago heldu zaizkigu. Bonoak atxiki ditugu, beraz ikasle bakoitzak ukanen du bonoa eskutan eta eskuratzen alko du gustokoa duen liburua. Beste berritasun bat da sortu dugula haur tipi-tipiei dedikatutako espazio bat, 0-3 urte arteko hau umeentzat, beraz izanen da espazio bat haur liburuekin, ikuskizunekin eta eientzat. Erronketako bat aldiz, haurtzarotik gaztarorako pauso horretan dago, eta hor indar bat egina izan dute aurtengo edizioan. Beraz aurten simpliki kazetari bilakatuko dira. Eta emankizun telebista batean izanen dira plato batean eta galdezkatuko dituzte idazle batzuk edo ilustratzaile batzuk aurretik prestatuta eskolan. Beraz jola berezi hartuko dute eta beste tailer bat pentsatu dugu nun sortuko duten ipuin bat patxirekin eta Maite Gurutxagak zuzenki marraztuko duen. Beraz saiatzen gira nerabei ere gauza erakargarriak proposatzen. Profesionalen arteko topagunea azkartu edo indartzen ere ahaleginduko dira eta sortzaileei aukera emango zaie bertan dauden argitaletxeekin aurrez aurreko hitzorduak izateko eta bere lana aurkezteko speed date gisako formula baten bidez. Horrez gain, urtero ikusi-makusi bakoitzerako gai bat hautatuko da eta lehen aldirako aurten dugu gu eta gure saharrak. Gai biziki potentea. Zer egin gure saharrekin? Galdera potoloa baita gure gizartean, eta aurrek eta gazteak aipatzen diegulaik segidan lotzen baitira gai hori. Eta hau guztia gutxi balitz, aurtengo ikusi-mikusiri sara guztian zabaldu edo edatuko da, herri guztian zehar egongo dira gune eta xokoak. Eta hau albidetzeko trafikoa muztuta egongo da 2 egun hauetan. Eta azken berritasun modura, edizio bakoitzerako aita bitxi edo babesle bat aukeratuko da. Eta lehen aldirako herriko semea ez, baina bertan bizi den artista handi bat aukeratu dute. Ez nuen ezagutzen olako lanik eta kontent. Gogotik erantzun nien baietz, uste dut hau luzaroko kontua dela, espero dut, kate begi bat baizik ez garela. Nik uste haur literaturaren alorrean lan asko dagoela egiteko, egina dena erakusteaz gain, eta batez ere Lapurdiko inguru honetan, eta Saran tradizio handi bat egon da, tamalez egin handian antzia, eta justu orain iraila hontan betetzen dira 50 urte Maie Aristi hil zela. Uste dut orain dela unea berriz aitzina behira jartzeko, baina iraganetik ikastea ez da seguran ere soberan, ez da.
Iparraldearen saioak 30 urte bete ditu eta urte mogaren karietara saio berezia eskainiko dugu bihar. Ipar Euskal Herriko aktualitatearen berri egunero ematen duen 10 minutuko saioaren ibilbideari begirada bat botako diegu. Horretarako saioan urte luzaz aritu diren Aian Debuten, Guillaume Irigoyen, Ima Alvarez eta Frank Dolosor elkarrizketatuko ditugu. Ikusentzuriok biharko saioaren itudi batzuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Siberutik agurtzen zaituztegu, Altzüruku erritik antxusen. Honek lotuta